Kaixo artistak, hona gatoz, 15. igarkizunarekin. Zenbat asmatu dituzu orain arte? Gogoratu erreprodukzio zerrendan, igarkizun guztiak ordenatuta daudela. Disfrutatu, honekin goaz. Gauza bat da gure inguruan topa dezakeguna. Ikusten dut, ondoan dut, eta ezin harrapatu. Zein da? Pausatu bideoa nahi baduzu, berriro egingo du. Ikusten dut, ondoan dut, eta ezin harrapatu. Zein da? Itzala, asmatu duzu? Bai, oso ondo, bestela hurrengoan. Zer da itzala ba? Beitu nire itzala. Beno, beste bat arte.